Bueno, ba, hemen gaude beste behin ere, residentzietako langileen borrokarekin bat eginez, elkartasuna adierazten grebalereiekin, emakume hauekin, beste behin ere instituzioetatik euren borroka isilarazi nahi dituztelako eta inbisibilizatu nahi dituzte, guk uste dugu ez dela kasualitatea pertsona hauek guztiak emakumeak izatea, emakumeen borroka badelako inbisibilizatu nahi dituzte, ba, emakume hoi eguneroko bizitzan gertatzen zaigun bezala, ez da? Planotik atera nahi gaituzte, baina ez dute lortuko, ez dituzte isilaraziko ikusten duzuen bezala hemen daude udaletxeko atean, beraiek baimen bat eskatu zuten Arriaga plaza mobilizazio bat egiteko eta udaletxeak ukatu egin die baimen hori. Beraz, gure aldetik gure elkartasuna eta gure lana euren aldarrikapenak aurrera atera daitezen eta batez ere isilaraziak izan ez daitezen.